Abuztuak 9 larun bata, gaur Euskal Jira dago Irunen. Txinguido lainen bitartez eta gurdi hauen bitartez algara eta jai giroa transmitituko dizuegu. Beraz, denak, jarri, zapia, kamiseta eta guazen denan festara. Bueno, Euskal Jira eguna, nola espero da egun hau? Bueno, ba, ondo, iguaraldiak laguntzen ari gaitu, pentsatzen genuen horien gozula, baina momentuz ondo, eta ambiente honarekin. Seguritan parte hartzen duzu? Pues, uste dut gu jumatugula jotzen Santiagoko auzo taldeekin. Orduan, musikaria zera? Bai, musikaria naiz, bai. Ze instrumentu jotzen duzu? Ni txanbela. Txanbela? Txanbela, bai. Bale, ami esker. Bale, zuei. Bueno, Euskal Jira eguna gogoakin. Bai. Nik azkeneko 30 urtetan, urtero hemen izan du naiz. Ja, esperientzia egin, ez? Piskat, bai, piskat. Orduan, gaurko eguna ateratzen guztiakin eta dena pozik. Oso pozikan, zer edik orain arte dena ondo dikua eta pentsatzen dut ondo bukatuko dugula. Ze gurditan parte hartzen duzu? Ni konkreto, ni naiz hemengo esango nuke aurkezlea eta pixka koordinadorea. Orduan denakin. Orduan denekin. Denakin pixka bat. Bale, mi esker eta ondo pasa. Ez horregatik. Gaude, aurtengo Irungo Bandako kantinerarekin. Nola planteatzen da gaurko eguna? Bueno, gaurko eguna lagunekin, familiakin, eta hori orain txegin izan dugu Baskaria, eta orain behaudeko gurdiakin. Ja, Baskarian ja pixka prestatzen, ez? Bai, ongea hor trikitixa jotzen, dantzatzen eta guzti, beraz, ondo. Eta orain errekorrida egiten dantzatzeko gogo gehiagokin? Bai, hombre, bero gehiago egiten du, baina bai, gogoekin. Bueno, bero egitea hobeto, zeuri egitea baino. Asko sobe, bai. Bale, mi esker da ondo pasa. Zuri. Bueno, aurtengo Real Unioneko kantinerarekin gaude, nola doa gaurko eguna? Oso ondo, Baskaria euki dugu, lagun batzuk inta dena, así que ya oso ondo. Dantzatzeko prest? Hombre, noski baiez, ya salto egiteko eta ja gogo askorik. Bai, aurten rekorrida pixka luzagoa da, así que disfrutatzeko hobeto. Bai, asko zobeto, jarrituko pixka gehiago, martxakin hona. Bale, mi esker da ondo pasa. Bai, eskerrik. Bueno, ze gurditan parte hartze duzu? Ze gurditan parte hartze duzu? Euskal Jira, Irungua. Nola dijoa Euskal Jira? Ondo digoa. Ba, maskit, oita amazazpi urtero tortze bezala honekin. Eta zer zera, hirien... Nausile. Nagusila? Zema pesatu dute hiriek? Zema pesatu dute? Bilenat pizatuko txuste, ja 2000 egidu. 2000 kilo? Bai, 1008 batai. Eta, gauzat, ze gaiti dara mate behietan behiak tapatuak? Hor, ikuste dugu... Korrea, minik ez mateko eta... Otako, minik ez mateko eta... Adorno y todo, sirve. Bale, mi esker eta ondo pasa. Eren zireko. Vale. Euskal Jira eguna, nola dijo eguna hau? Primera, eguraldi oso ona eta giro ederra. Seguritan parte hartzen duzu? Meakako taldearekin. Eta aurten Santiagoraino da errekorridua. Bai, amaituko da bertan, Moskun obretan daude, edo plaza amaitu gabe dagolako. Eta zerbait berria egin duzu gurdiari aurten? Aurten prestatu dugu danbolina eta txistua, eta baita ere apaindu egin dugu gurdina, txapela eta zapiarekin. Euskal Jira giroa baiestatzeko. Bale, mi esker. Zuei, agur!
ya no nació aquí, ¿no?